Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatua izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta makea lurrean anigogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiaguna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bidots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoiz. Jainko guztidun erruki horra. Baztertu gugandik eragozten guztiak, gorputz eta harimaz, gure buruaren jabe izan gaitezen, zure nahia betetzeko, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jakinduriaren ingurutik, distiratsuela jakinduria, ezin zimendua, ura maite dutenek errez ikusten dute bera, eta errez aurkitzen haren bilaran izanek. Irrikatzen dutenei aurrera datorkien, bera lehenik ezaltzen zaie. Haren dia jaikitzen ez da nekatuko, bere atean esetuta akituko behin. Ura gogoan erabiltzea jakinduria betea da. Harengatik esna dagoena, laiste izango da kezkarik gabe. Inguru dabil, bera maite dutenen bila. Bideetan arteki alaiz agertzen zaien, eta asmo guztietan bidea ateratzen. Jauna, esana. Kanta Ziren
Zentzugabe, horrela esan zieten zentzudunei, ekatu ez zuen horietik, gure krexoiduak izatzen ari zaizkigutan. Zentzudunen ordea, erantzun zieten, behar da, ez dugu nahikorik guretzat eta zuentzat, zoazte, saltzaileetara eta erosi. Baina erosera zegoa zela, iritsi zen senagaia, eta prest zeudenak sartu ziren harekin eztabaidara. Eta iritsi zen aldean. Gerosiago etorri ziren beste eskatxak ere, esanez, jauna, ireki ezaiguzu, baina harek erantzun zien, egia esan ez zaituzten ezagutzen. Zaudete gaztearne, ez baitakizue ez egunik, ez ordurik, jaunak esana. Urte liturgikoaren bukaera gaudenez, gaurko irakurtzaileek batez ere bukaera dakarki dute gogora. Gure biziaren bukaera nolabait ere, Jesusek nolabait ere transmititzen dizkigu horren inguruan. Lehenengoa da ardura, saiatu behar daukagula, erne egoteko. Hau da, ardura behar daukagu, bizia doa jaudin badela, eta saiatu behar daukagula, ongi erabiltzen. Mesedea egiteko, mundu honetatik pasatuz, elkarrekatuz, elkarrekatuz, Jesusek erakutsitako moduan bizituz. Baina, aldi berean, ardura erekin batera, Jesusek sentiarazten digu konfiantzia itxaropena. Sekulanez, ikara, edo bidurra, edo kondenatzeko horako sensazioa edo horrekonik ez du nahi Jesusek hori ezagula. Nahi du jakin ezagula, jainkoa baita badela, beti gratulatu daitezkela beregana, nahiz eta pulsekin beti bakatzeko prest akituko dugula. Horregatik nahi du jakin ezagula itxaropen hori, konfiantza hori. Eta gaurkoan, gure Elizbarrutian osatzen ari gara, Elizbarrutiaren eguna. Hain zuzen ere, urtean behin osatzen dugu, batez ere kontzientzia hori eduki dezagun. Elizak, edo Elizaren egiturak hiru instantzia ditu batez ere. Lehenengoa eta gertukoena da parrokia. Gurean, gure herri hauetan, historikoki herri bakoitza parroki bat izan da. Eta herri honetan edo hirietan bat gehiago egon daitezke. Baina gurean, Pareso parrokia bat da, Gorriti beste bat, Lehentza beste bat, modu honetan antolatuta daude. Eta normalean, kristauaren identifikazio egokirik printzipalena goizu izaten da, parrokia. Bertan, bataiako izan dutelako, bertan xertatu izan dutelako Eliz minutxarean. Baina, bigarren instantzia da Elizbarrutia, eta hain zuzen ere, parrokia multzo batek osatzen dute Elizbarruti bat. Eta Elizbarrutiaren buru beti apezpilu bat izaten da, apostoluen ondorio bezala. Hain zuzen ere, asteetan notiziekin dugu, apezpilu berria Elizbarrutia, urtaranean. Lehenko astean beste notiziekin dugu, urtako bat apezpilu ikoa da Valencia, Mikel Garziatia, eta asteetan jakin dugu, urtako horrenan, Jan Francisco Alikoa, jubilatuta, eta apezpilu berri bat heldu da. Florencio Rosio, dezako betzat eta gehiagotzako ez ezaguna. Beste apezpiluketako eta ez digun ezagutzen oa heldu da, eta kristau bezala beti saiatu behar daukagu harrera ona egiten gure hartzaileari apostoluen ondorengoa baita. Urak gure dugu, Bartolome, edo Santiago, edo etorriko balira bezala. Eta gero, pixan ezagutu, baita bere egitzi ezberdinak entzun, eta bere lana egin ahal izateko. Hori da, asteetan egin egunateka, gure Elizbarrutiarentzako gauza inportantea da, apezpilua baita, esan ezagegua, ez da bera bakarrik Elizbarrutia, apezpil gabe, eta kristauen gabe, eta eliztari gabe, eta ez ditzateke bizitiko Elizbarruti bat. Horregatik, denak, esan piezak guztiak oso gainosuak eta oso beharrezkoak dira Elizbarrutian. Eta gaurko egunak gogoratzen dugu Elizbarruti horren partaide gara. Gure kasuan, Iruñako Elizbarrutian oso Elizbarruti historikoa,
Sinisten dut jangoikoa eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten detaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, gure Elizbarrutiaren alde, Iruñako Elizbarrutiaren alde, heldu zaigun, apezpiku berriaren alde ere, hartzai on bat izan dadin, eskadezaiogun jaunari. Hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santuan bereziki, Juan Belonzaran eta Lontxo Gonzalo. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskadezaiogun jaunari. Eta hona binotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ogia tardoa eskeitzen dizun, Begionez, begira jauna gure eskaintza honi, zure semearen nekaldiko misterioa ospatzen degunok, haren fruituak iritsi ditzagun errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizi eman digu.
eta zugan igoz aita guztiz santu zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure diztirak. Hosana zeru goienetan, beikatua jaunaren izenean datorrena. Hosana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure administratzaile apostolikoarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Joan eta Lontxo, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honegin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errenua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaikuzuko egunotako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei markatzen dien ezkero, eta ez gutetan diren eman, baina atera gaitzazu gintzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea, karri. Jangoikoaren bildotxa, Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren baina deituak. Jauna, saltzeko, baina saltzen zizuetetaz. Egin ezagun otoioz. Eukaristia harturik eskerrak ematen dizkizugu jauna, eta zure bihotz onari eskatzen diogu, zure espiritua isur dezaiguzula, zeruko indarra hartu degunon bihotzetan, leialtasunaren graziak iron dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedenka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko